Bueno, lortu dut iristea. Bai, oztopo guztiak gaindituta. Horixe da, irakurtzerakoan egin behar duzuna hitz batekin hasta ataskatzen bazara. Ataskatzen dizun hitz hori nolabait saihestu. Pentsatu baino horrexago izan daiteke, baina teknika pixka bat landu beharra dago eta hori landuko dugu. Horretaz gain, saiatuko gara ikusten nola beti ez dugun berdin irakurtzen, eta zeren arabera, ziur aski, ez da berdina zerbait interesatzen zaiguna irakurtzea edo interesatzen ez zaiguna. Gu lortu nahi dugunaren arabera, irakurtzen dugunean, lortu nahi dugunaren arabera, modu batera edo besteri irakurtzen dugu, eta hori ere landuko dugu. Orain arte nahi zela, banoa. Aio?